espero izan dezuen lehiaketa gabeko urte xelebre honetan, edo behintzat azken garai honetan, askok aipatu diguzue, gogoa, egindako lanari neurri hartzeko beharra ere, baina esango zenuko jokatzen dezuela bihar edo etzitik aurrera zure kasuan lehian izango den txapelketa honetan? Bueno, nik uste asko ikusiko ala zein esfortza udan kuarentena eta geho lan egiten, surfian, gimnasioan eta dena, nik uste denak esfortza gala asko. Eta gogo asko txapelketan zat. Nien oso seguru txapelketa ingo zano, ze azken egun hauetan berriro brotiak egon dira. Dena seguridade askokin nahi da hartzen eta posikitia. Hemen batetik hori neurri hartzea egindako lanari, bestetik lehiatzeko behar hori pixka bat asetzeko ere izango duzu, ez? Bai, azkenian beti objektibo batekin entrenatzea gogoiokin entrenatzezu, no? Ze hasiera baten gogoakin hasi nintzen kuarentena eta geho, gero ikusi etzo dela txapelketak enekin zenbat entrena berko nun, ze ez dakazu objektibo bat ez. Behintzat txapelketa bat etorri da, objektibo polit bat da, eta aldan honen nahingoa. Olatuekin ere nahiko zalantza oraindik, baina badirudi iritsiko direla, ez dakit ze aurre ikusten duzue, zuen surf honen ateratzeko modukoak edo izango direla? Gaur ez dira olatuak egon, baina ikusi dira bihar eta mendik aurrera olatu osonak egon goiala, egon bat handiare bai. Así que geha izetxuare ongoa, baina nik uste bihar eta azkenengo egunak oso polita ongoa jala. Hor badira zalantza asko, sailkapenak nola antolatu, ligeekin ze gertatzen den. Esan daiteke urteak baduela, ez? Hitzordu, egunez egun, ahalik eta lanik onena egin eta ea zer gertatzen den ikusteko, ez? Plan hondirik ezingo da oraingoz egin. Ez, oraingoz egunean egun jarraitu, entrenaduen bezala, eta zoriontsu izan surfakin eta lan honen nahi. Eskerrik asko, zortean. Zuri, eskerrik asko.